Bueno, bikote. Kontatu, zenbagarren edizioa da, ja, Bioterrana? Ba, urten izango da, 22. edizioa. 22, Bai, eta Leire eta Biok urte batzuk ja daramatza eskagu. Ia hasieratik zaudete, hasieratik ez? Ia hasieratik bai. Gaztegiak zeateko gara bain dala 22 urtatik egoteko horrez, da, Berani baina, bai. Bueno, nik daramatzaz ja 17 urte antolatzen Bioterra, eta zuk Leire... Bai, gutxigonik 5 bat urteo bai Bioterraren... Bilon arten 22. Hori bai. Baina zeitan askarra bartu, Vale. Bueno, eta esan dizun bezala, zuek antolatzen zaudete, baina zein da zehazki zuen eginko izuna bertan? Ba, guk azkenean ekitaldia osoa eramaten dugu. Osea, alde batetik pentsa Bioterra bezalako ekitalde batek hartzen ditula Tikobako 3 pabioiak. Orduan, bertan biltzen ditugu 140 erakusketari inguru. Daude sektore ezberdinak. Azkenean Bioterran inguru giroa, iraunkortasunak, osasunak eta ez osasuna bakarrik pertsonena, baitzik eta planetaren. Orduan, elikagai ekologikoak oso garrantzizkoak dira eta horrekin hasi izan Bioterra. Eta egun ditugu adibidez kosmetika ekologikoa, moda jasangarria, gero iraunkortasunarekin zerikusia daukaten enpresak, edo ez dakite fotovoltaikoa edo jarri aldizutena, energia berriztagarriekin daukaten enpresak baita ere. Orduan, danetik dago, eta horretaz gain, antolatzen dugu baita ere hitzaldi eta tailer programa bat. Orduan, bertan, xukukina daukagu. Adibidez, edo beste hitzaldi batzuk ekartze ditugu ere bai profesionalak gehiago erakusteko. Orduan, hori dena guk egiten dugu. Ona. Bakazuen nahiko lan, ez da? Bai. Bueno, din pentsatzen ere 22 urte hauetan evoluzio bat egongo zala, ez da? Bai. Oendala 22 urte ere bai gai hauek pixkat berriak bezala zian, komila tartian, ez da? Ez dakit 3 aretuak betetzen zian hasieratik, jungo zan hau indarra hartzen, ez da? Hori da, hasieran garrantzizkoena elikadura zan, horrekin hasi ginen, eta egia zan Bioterra eta sektorea elkarrekin hasten joan dira. Osea, gaur egun ja badakigu zer dan produktu ekologiko bat, edo badakigu nola bereiztu, ez? Ziren nego hori esplikatu, inbidazan da dana jendia, ez da? Hori da, bai. Batez ere, zein zen ezberdintasuna, produktu ekologiko eta natural baten artekoa. Baina, bueno, nik uste dut hori barrera hori ja pasatu degula. Baten batez bada konturatu, zer da? Azkenean kimikoik ez dela erabiltzen, hori garrantzitsuenetakoa, ez da? Bai, prozesu bat osoa dagona, eta hor badago ja zertifikazio bat, eta horrek esan nahi du, ez dakit adibidez produktu horrek ez ditula kimikoak izan, edo modu ekologiko edo jasangarri baten egin dela. Gaur egun guain hori esan dezuna, bigarren hori, asko iten dana, leheno pentsatzen bakarkan zerbait ez badak kimikoik ja ekologikoa dela. Baina gaur egun ebai jasangarritasunei indarrazko matez aio, ez da? Baka kimikoik ez eukitzea, baina triskantza bat izatea, ez dakit, bai olurrantzat, animalintzat, ez dakit zenentzat, ez da? Ingurumena eta biodibertsitatea ere kontuan ditu bere kriterioen artean, eta garrantzizkoa da planetaren osasunerako ere. Eta hori sasoikoa izatea, eta bertakoa balin bada, oraindik eta hobeto. Hori nire baserritar askoi eta elkarrizketatu ditu bakizu historia da, eta batzu esaten jo, behitu ekologikoa, eta nizu, ekologikoa hau da, baserria, hemen azteria hemen bukatzen dut, hau dana hemen gelditzea. Eta gero gila da, zehatutan esaten zu, venga, amurreza bat, eta enbasatua, eta alemanetik etorri, eta zetu, hau ekologikoa, keskak sartzen dira batzutan, ez da? Bai, horre kontu horiek ere bai izan behar dira. Bai, gero bakoitzaren nagian erabakia, ez da, kontsumo erabaki hori, beti horrek ere garrantzi handia dauka, orduan, Maialenek esan duena, bertakoa eta ekologikoa, hori perfektoa da. Hori da, eta sasoikoa. Hori da. Eta sasoikoa, bai, zeratikan sasoian dago gainia. Merkio, goxuo, eta gorputzak behar du hori naturak ematen duran momentuan, ez da? Bai, alaxe da, bai. Eta gero ere bai ikusten detena bakazula sekzio bat, garrantzitsua irutzen zaitena, plastikoen erabilera eta historia hori guztiak, ez da? Azkenean zenba gauza ekologiko daude, plastikoz bilduta, bestia inda, eta ez mekatik lamar, ez da? Horrei bueltat eman behar dio, ez da? Bueno, aigea ematen, pixkanaka, baina guandikan lan asko daka horretikan, ez da? Bai, hor, klaro, alde batetik dago, bueno, eta Bioterran, klaro, ikusten da, badagola beste kontsumitzeko era bat, ez? Eta hor, bakoitzak hartu behar du ardura bat da, edo goitik datorren beste zerbait da, baina, bueno, badakigu ikusten dugun moduan, guk ere gure aletik jartzen badegu, askoz ere
indartsuagoak izan gaitezkela eta gauzak aldatu daitezkela. Eta horren inguruan adibidez, Bibirsin plastiko pareja etorriko dira, beraiek duela urte batzuk liburu bat idatzi zuten erakusteko zeudela beste kontsumitzeko era batzuk edo batez ere plastikoa ez degula behar gaur egun, ez? Osa, adibidez, lentejak, ez? Poltsan erosi beharrean, granelean erosten baditugu, ekiditzen dugu plastiko bat eta horrelakoak. Eta beraiek 2023an pentsatu zuten, guazen ikustera ber nola dagoen gure kostaldea. Eta oinez, 17 hilabetez rekorritu zuten penintxula guztia, eta ikusi zuten nola zeuden gure hondartzak, eta hor egin zuten ikerketa bat plastikoak ikusteko. Ze plastikoak, ez dianak eta ikusten ez dianak, ez da? Claro, hor mikroplastikoak, beste gaioa da. Osto batzuk batea, eta gero txikitu eta bertan sartu ere bai. Ez diala deus esten egun batetik bestera. Orduan hor jarraitzen dute, badakigu ja mikroplastikoak guztian daukagula, jateko guztietan ia. Zaten duen, lenguan datu bat base honda entzun duna, ez dakit esan egunean edo hastian, baina biletakotan ikearria iruditzen zait. Jaten gen nula tarjeta de kredito bat, ez dakit, astero egunero zuek datu hau beteko izkozu, baina, bueno, bost egunetan esango du, batzuk bi egunetan da bestatuk gaztetan ditu. Baina tarjeta de kredito bat jaten dela, ai, ama. Eta bai uran, bai janaritan, bai leku guztitan jaten dula, eta mekatzi da mar, Bai, eta ez hori bakarri jaten degula, gorputzean jartzen degula, detergentiak eramaten dutena, edo batzutan arropak baita ere, esaten dugu, birziklatutako plastikoarekin egina dago, baina eske agian ez da gauza honena, horrek usten ditu igual zerbait, orduan, bueno, kompostu batzuk ez dakigunak, eta biharko gunean etoriko zaizkigula arazoak. Hori da. Igual guain bada eskaula, baina ez dakigula zehazki hortik datozela. Hori da, disruptoreak izan daitezke. Hori adibidez, Mediterraneon esaten dute, ja saia dela, arrai bat topatzia, tripan ez dakala plastikoita. Bai, justo, ja mundu guztian. Bai, adibidez, hemen kantabrikoa, moituo da, gehiago moitzen da, mainoan nolare, bareoan itxasua, eta ez da nik beste moitzen. Hori da, justo horren inguruan ere, adibidez, Surrider egongo da azokan, eta beraiek horretan egiten dute lan, itxasoan, erreketetan, eta lakuetan, eta dauden hondakinak orokorrean asko plastikoskoak direnak, horren inguruan pixkate burua pizteko, eta zer egin dezakegun lantzeko, eta baita ere... Inbiarra daula garbi dago, eta danon artean inbiar deula, eta gero askotan esaten dugu, eta zergatik jartzen dutena plastikoan, guk erosten deulako. Hori da. Ez alda ala. Bai. Ez badu erosten dilistak plastikon daudenak inorrek, ez ditu de gehiago jarriko. Hori da. Baina orduan kontsumentzaren ezela azkenian da... Baina oso eroso. Oso eroso, erosketa dana erosten deu. Igual kaletizua zezela, hau erosiko eta okurritzen zaizu, eta beste poltsa bat hartu. Eta beste poltsa bat, odo iru. Gaur ez dut poltsarik ekarri. Eta horrela... Bueno, lagunak, hemen, lehen da biziko urratzak eman ditugu, ez da? Zukila illa butgatu ezu, gero ziapia botako jozu limoia, olio pixkat, eta hori listo. Eta horre oso ondo zoaz, gero zago izu pizka txikiago itik. Ai, bale. Ez da okuido ikan.